Pantailaren bestaldean hemen Iñigo Martínez daukagu, kaixo. Iñigo, ze moduz? Kaixo, ondo. Ondo, ze moduz doa uda Bartzelonatik? Aipatu didazu bero asko, ez? Egiten dula. Bere pitxo egiten dumen, eta bera mogu bitxa baite, keston bero baite, eta egun guztia, hogeita hamar grado, baino gehiago. Baina, baina, bueno, hala ere uda mugitua izaten ari zara, ez? Daukazu eskuartean antzeslan berri bat, duela zenbait aste ja iragarri zenuena sare sozialen bidez, Reset izenekoa, ez? Nondik dator apur bat? Ze kontatu alduzu antzeslan honen inguruan? Nondik sortzen da antzeslana garatzearen ideia, zertan zaudete uneotan, nola dago sorkuntza prozesua? Orain dara uste bat, jobla. Ebara jobla itberga, da zendariak. Bergan zuen, historio berezi bat, epizioneko historio berezi batu. Eta, zekin nola zen, la gente que vuelva a empezar, ¿no? Que echaten du res bat bezala, ez? Bitxaratik, aldaketa pilo ditugu, eta bergan zuen, materialak, eta bilatzen ari zen materiala, obra bat sortzeko. Eta nire ana etorri zen, eta esan zidan, nire duzu, mesedez, kontatu pixka bat, zure bizitza, txikitatik, Bartzelona etorri, eta dantza eta guztia. Eta hau izan zen, orain dela uste bat edo. Eta etorri zen deitzera, eta guen ginen itxegiten, behiratzen, kontatzen, nire bizitza, eta handik, igual 6-8 hilabetera deitu zidan. Azera batean, bilan zuen historia bat, ez? Baina, hain dara hilabete, deitu zidan, eta esan zidan, badaukat ja erotuta historiak, eta bakat historia bat badauko forma. Gustatuko zaidake, zu izatea, zu, eta kontatu dizuna, zu izan. Eta ni, Orduan, claro, hasieran pentsatzen nuen aktore moduan soilik zeundela antzeslanean, baina nolabait sorkuntza prozesuaren hasieratik zabiltza, ez? Esan daiteke nahiko obra pertsonala dela orduan. Zaren dite historia, adibidez nik obran eneko deitzen naiz, baina da gutxu gara nire bizitza, nire esperientzia, ez? Eta labrak hortik hartu ditu esperientziak eta hartu ditu entrepizaren bidez egin ditu gidoia eta historia guztia. Baina hirurak baina bi personaiak dira historia gara. Ez, gero, fikzion txiki bat, baina basea eta hori da gara. Eta, bueno, orain zabiltzate entzegutan murgilduta, ez? Jada, okirez banago, data bat zehaztuta daukazu irailerako, ez? Ez dakit estreinaldirako den, edo lehenbiziko emanaldirako.
Bueno, nola dago sorkuntza prozesua? Nola aurreikusten dituzu ere hurrengo asteak zentzu horretan? Bai, orain dela aste bat, gelditu dugu eta hiru asteko forak hartu ditugu. Ez, kultura eta diskantatzeko pixka bat. Ikon gara maiatza ekaina zazpaia, preparatzen eta entzeroak egiten. Eta ondo. Eta zorionez badaukagu datak aurkezteko eta izango da irailaren 7an tantantana antzerkian. Tantantan bada antzerki txiki bat, dago Bartzelonan, Zabalean, Paralelo ondoan, eta zorionez ere, lau aste egongo gara. Obra egite. Lau aste, eta aztena eta aztertea descanso, eta aztenetik egon da arte, funtzio bat egunero. Orduan baukazu iraila potentea, ez? Estrainaldi potentea. Bai, irailak erain zazpian hasi eta bukatu urriaren bila. Gandea. Nire urte bete etxea. Ondo, orduan urte bete ospatzeko modu ona, ez? Bai. Eta beno, badaukazue, ja da hainbat emanaldi lotuta, gero ze asmo daukazue? Lehenengo emanaldi hoiekin apur bat tanteatzea eta gero bagian emanaldi gehiago lotzea, edo kontu puntuala da, nola aurreikusten dituzue batez ere hurrengo ikasturtea honi begira. Eta zentzu horretan ere, ez dakit beste proiekturik ere daukazun esku artean, ze badakit proiektu askotan eta murgilduta ibiltzen zarela, orain abuztua esan duzu deskantzatzeko dela, baina bueno, iraila partean imaginatzen dut ikasturte berriarekin egongo direla gauza berriak, ez? Ze aurreratu daiteke zentzu horretan? Bai, zestet horrekin, momentu egin dugu ondo horietan dantan, lau aste horietan, eta hortik aurrera, ez dakigu, baina ez dakigu limiderik, eta ni zuzendarekin hitz egiten, zeren obra katalanez da. Eta asmoa da, Kataluniatik kanpo azaltzen baira aukerak obra egiteko, betxon bat aldera zain. Eta aukera egoten bada, egin dugu, ez daukagu titorik erenbiderik. Hori ikusiko da, jendearen antzunan, gero programadoriak eta... Aipatu duzu detaile importante badelak, obra katalanez dela, zu aspalditik daramazu Bartzelonan bizitzen, imaginatzen dut katalanez eta egiteko ondo moldatu zarela, edo bueno, nola... Nire kasuz ez beraz egiten du. Bale. Eszenatokian izango gara 3 pertsona. Eta bi katalanez eta ni... Eta zu erreaz, bai, apur bat errealitatean, oinarrituta dagoen. Bai, zeren Britanik eskarretik nata, eta ez nekien oraindik. Orain behagit, itxegitiko obra batean igual. Bale, horrekin geratu egiten gara, orduan, Inigo, eskerrik asko galderi erantzuteagatik, eta bueno, animo dituzuen entzegoekin, orain ere izango duzuen deskantzoarekin eta aurrera begirako
ba proiektu guztiekin. Vale, zuei. Jo.